Voluntario deialdirik egin duzu inoiz, Leire? Bai, egin ja. Batzuk apunta, ni beti zer dut, gizartien parte bat, bada hau, eta horre jarraituko da horrela, eta batzuk beti gauz prest olako gauzetan parte hartzeko, edo... Batek erantzuten dute horrelako deialdi batera? Gutxik. Gure baino gutxi hau, ez dakit zen batek, baina gure baino gutxi hau, ez da, derrepente hor 40 pertsona apunteta jatzuzela, ez, igual 5, 3, oza, nik eska hondi zedekot, ia zelan oneri buelta emongo jakon, edo elkartiek itxingo dien, edo amaitungo dien, edo zelan... Ze evoluzio ikusi duzu ezuek? Zuen belaunalditik, egungo gazteen belaunaldietara, konpromesuak behera egin du? Ni baietz usteot. Nik usteot bakoitza berien zentretan dela, eta beste interes batzu dauzela, baina ez alkar laguntzeko, bakoitzak beriek. Eta hor ondo dien bitartien, aurrera. Ez da begiratzen apur bat ingurure edo gerora, edo momentuen ondo banau eta ondo bizi banaz, aurrera. Eta zein izan da aldaketa hori ekarri duen faktoria? Ez dakit, nik usteet baietz egin dugula salto barriro gutik nira, baina nik usteet oingo belaunaldiak gogor datozela eta berriro salto ingo dabiela gura. Nik usteet justizia sozialeriko kontzientzia maila handia dekiela gaur egongo belaunaldi gaztiak eta gauzak aldatu aldiezela barriro be. Espero dut. Nik benetan hori ikusteko desietan nahuela. Pandemiak bere eragina handi zeuki dau, hor galdu die gauza asko, eta apurke berreskuratzen doi ez, eta ez dut, igual, berreskuratuko da ez, baina, ez dakit zalantza handi zen, ni hori nau 3 taldetan voluntario eta 3 da handikap bardine. Voluntari zuekin zerrik jogu, nun dauz?